Eguerdion txorinetarrok, eta ongi etorri gurera hemen gaude Biteli eta Iturrieta eta Biteli, eta gure lantalde guztia. Beti. Asteazken, denboraldiko, lehen asteazken tradizionalari ekiteko prest. Berriak zaretenak hor bestaldean, lehen egiten duen asteazkenero, erzeta tradizionalak ekartzen genizkizuen zuei, bai gure etxetik Gaitona Monei hartutakoak, ero liburuetan hartutakoak, eta nik aurringo ditut haragiz betetako tomateak. Hau, normalean hori gainera izaten dira, kuiatxoak pila dauzkagu, alberginiak, eta horiekin izaten dira, tomatearekin ez da izaten horren normala, tomatearekin gehiago hemen genuen egaluzearekin, eta olako maionesa berezi batekin tomateak egin genituen, baina ura hotzean guzan. Hauek labean ingo ditugu, eta, bueno, errezeta betikoa, lau osagai dituena, baina ziur ona dagoela. Hau azteko, Bitelik motza zein ingo digu? Nik ingo ditut mispira batzuk ardotan. Normalia ardotan egia da udaria jate ditugula, mertxikak, baina kasunetan mispirak. Hola, originera izateagatik, baina errezeta, asteazkena da nontan, betikoa eta tradizionala. Oso, ondo. Hau esan da, has gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela joango da. Kipula eta baratxuria txiki moztu, eta olio pixka batekin erregosten jarriko ditugu. Erdi erregozita daudenean, haragi xeatuak gehitu, eta 15 minutuz egiten utziko du. Gero ardo txuria botako digu, eta hau lurruntzean tomate kontzentratua eta tomateen barrena botako izkigu. Tomateen barrena nola lortu? Horretako, galdarrezatu ingo ditugu, zuritu, barruak ustu, eta gero lehen egindako betegarriarekin, tomateak bete ondoren, gurin pixka bat gainean jarri, azukre pixka bat bota, eta ordu erdiz 180 gradutara laberatuko ditugu. Entsalada antzeko zerbaitekin, zerbizatu eta gozatu. Orduan, hori, ingo ditugulako tomate batzuk boloñez antzeko batekin betea. Kipula botako digu bakarrik, azena horirik ez digu botako, ardo txuria botako digu beltza beharrean, eta gainerakoa antzeko izango da. Eta gero tomateak esan dagoa ingo dituguna da ustu, eta hor, berari hartutako hasiak eta haragia barrukoa hori erabiliko du, gero boloñez hau ontzeko. Hori eta tomate kontzentratu. Garai batean, tomate normalarekin ere egin dezakezu hau, kontzentratuarekin askartu egiten dugu, ez dugu itxuin behar horren beste lurruntzeko. Hori esan da, tipuleta eta baratxuria txiki moztuko ditut, eta sartakin batean hemen erregosten jarriko ditugu, sartakin olako kasuntan sote bat teknikoki hitz egin da. Sote. Sotea. Teknikoki, honek zigorak lehen aipatu ditun, kuiatxo beteak, alberginiak, piperrak, tomatiak, horrek normalean Greziak daukie jatorixak, Greziako sukaldaritzan, eta horren lekuko da gemista errezeta. Azkenean gemiz da holako Greziatik datorren hitz bat, eta horrek nahi dago esan barru betea. Originalki arrozez betetako tomatiak izaten ziren, baina globalizazioak hoxe egin jau, kreatibidadea da azkenean errezeta desberdinak eskura aukitzea. Orduan, zikorrek gaur haragixekin ingo ditu, baina egaluziakin, barazkixekin, edo beste modotatako betegarri desberdinekin itxendan errezeta bat bada. Txorienen ingen duen, errezeta hau hori, esan duen, eta gaina azkenean zan, betegarri ezberdina zen, tomateak gero zen, pipermorroak, berdeak, gorria, kuiatxoa, eta horiek egiten zen bete gainera arrozara ematen zuen betegarria, eta gordini jartzen zen. Hau da, gero saldarekin jartzen zenituen barazki ezberdinak, horrelako erretillo batean kolokatuta, betegarriarekin eta ondo estututa beraien artean, ez irekitzeko. Eta gero saldarekin ondo busti eta labera joaten zen, eta barrukoa egiten zen hor botatako saldarekin. Eta esan, bere lana bat zeukan, oso goxua eta guk hau, Grezian izan ginenean, horre dastatzeko aukera izan genuen, eta txoriene ekar genuen, da enaiz goratzen, ze gonbidaturekin. Zorduan bakit, txirrindulari bat izan zen, baina ez dakit, nahia izan zen, baina horako norbaitekin da, oso goxua, gustatu zitzaigu. Gustatu zan. Lehenkorenek, entzunarenik irratixan, Javi Riberok esaten zauela, iraieko tomatiak diela, Euskal Herrian behintzat goxuenak. Diat primerakoak, batzuk esaten da, nik udan tomatiak. Tomatiak hobe, hau da bukatzen danean, abuztu bukaeran, iraian, da hori goten dira tomaterik onenak. Bakoitza suertia daukanak,
hortua dauka, edo baratza, edo lagunen bat baratzakin, hori bai dela suerte aukitzia da tomatiak oparitzia. Eta, bueno, nik aurten, egia da nire produkzioa txikia izan dela. Ze, bueno, hortua da baratza txikisa daukat. Eta 2 landara jarri ditut txorri tomatena, eta 2 atxabaltako tomatianak. 4 bakarrik. Beraz, usta jaso txikitsua, baina, bueno, guretako, ya está, listo. Esto está demon saltza itxeko, ze guk tomate danak entzaladan jate ditugu, ez da gero sobratzen saltza itxeko, baina gustora. Eta hortik, holan, zenbakixetatik eta produkziotik, bakit ez dala berdina, baina industriak, zuk bakizu zigor, zenbat ekoizten dauen, zenbat tomate ekoizten dauen janari industriak? Urtean? Urtean. Pues hay 1000 kilo. 1000 kilo. Bai, holan, gora torri naiz, ez? 1000 kilo agian asko. Mundu maian. Vale, 2000 kilo, mundu maian. 50.000 milioi kilo. Zenba zero di horrek? Bai, Pia bat, 50.000 milioi kilo. Eta zu pentsauko zu, zein izango da ekoizten hausixa, Onjarri, Orixo, Txabalta, Txina. Hori da ekoizle handina. Euskal Herria handixena, bai. Berak Txinak bakarrik ekoizten ditu 10.000 milioi kilo. Hau da, guztian, 5. partia Txinan itzen da. Hombre, egia da ez, hola, nahi dut esan, munduko 2. lurralde handiena, 3. Txina da. Bai. Orduan, horrela ja, hortik tiraka nahikoa, lehena Kanada, baina Kanadan ez du... Hotzak... fresko ingo du, orduan, lurrak ez izango inonak, edan baso asko eta hori. Gero Errusia dago, Errusia ere, haundia da, baina... Baina hotza... Hotza, eta Txina daukana, bueno, hotza eta beroa, ez? Orduan, xat, nik, alde hortatik, bai, bueno, normal txatik uste, baina, ez dakit, Ego Amerikako produktu bat, eta hitz egiten ari gara, ez? Nik ez dakit, Ego Amerikako herrialden batan, ez dakit, Brasil, Argentina ere lurzai haundi askoa dauzka. Pentsau bai, Txina izeten da, baina, bueno, kalitateak bebai, imaginatzen Txinan bebai egongo diela, igual saltzarako gehiago. Industriak tomateak azkenean erabiltzen ditu saltzak itxeko. Saltza tomate frigituanak, ketchupak, beste mototako kontserbak, berez, bueno, gure hortukuak bezala hor, ez dauz. Eta hor dan urtero adibidez, Atxabaltan, eitzen da lehiaketa bat, holan, Euskarriko tomate onena bilatzeko. Normalen iraian izetan da, eta nik argi ez daukate agenda holan zein izango dan aurtengua, baina, bueno, bilatzaian eta zuek adi egon, eta bueno, gube bai adi egongo gara, zenik etxe onduen daukat. Berez, joateko, aitzakirik ez daukat. Hor, oso politia zeit, auketaukin duzuen inoizkuteko, horra, Gran Canaria uarteko hegoaldera, Maspalomas aldera, eta ara juten ari zatela autobiatik, ikusten dira magal batzuetan gaina, basamortu ematen du, Algo magaletan eta ikusten dira, olako, lehen garai batean, zerbait egon zela, eta esan ziduten, dana tomatea zela, dana tomate hor landatzen zela, bueno, peninsulan jaten ziren tomate pila bat, gero Marrukosotik hasi zirela tomatea merkeago, eta ja hortik ez da, eta, bueno, ustiapen guzti horiek galdu egin ziren, eta hor tomatea zegoen, eta gaur egun egia da, ikusten dut, basamortu bat ematen du, baina guk etxean, gure etxean beti ikusten dut, tomatea bustitzen, hemen antza, gehiegi bustitzen izan dira tomateak, tomatea kontutan izan behar da, Mexiko eta inguru horietakoa da, eta ur gehiegirik ez da, eta hemen oitxura dugu beti, bueno, guk etxean ez dut, busti, ez du behar horren beste urik tomatea. Ez du behar. Badau, holan, esaldi bat, nire, holan, landariak eta erostuten lekuan, mutiak esaroztanak ointxeenaz gogoratzen, baina, bueno, laburpena bazan, eguzkixa asko eta ura justu. Bai. Holan, berak, bertso bat botaten zauen, da honek, bazaukan holan poema rima ikutu bat, baina nik ez da hit. Enaz akordatzen, baina hori izan laburpena. Eguzkixa bai, eta ura, gutxi. Euskal Herrian, bueno, segun segu da tokatzen zaigun, hori, izan dezakegu eguzki asko, ero ur asko. Orduan, tomaten dako, ez zainona. Baina, ontxe zigorrek ur asko erabiliko dau tomatien dako. Hori da, tomateak zuritu inbiditxulako. Zuriketan teknika zein da, bakoitzak, tomatek esango da, laban txiki bat hartu da, azala zuritu. Eta hori, ein alda. Baina, teknikoki, holan, hobetzeko, da, hainbeste haragi ez eramateko, badau teknika bat, hemen pila bat aldiz erakutzi dutzuena,
da zuriketa prozesua, zuriketa erderazko blankear hitzetik dator, eta hemen euskeraz bai, bueno, galdarrestatu da tomatiak gurutze batein, ura irekiten jarri, eta gero da olako, bueno, aldaketa termiko bat ura beruan da, ura notzan artean, eta horrek azkenean eragiten dautza tomatian azala, orduan, batian, bueno, simurtu ezela egiten da, eta segitxuan atara egiten da, hori, bueno, esan dutzu egu, behin maio gehixautan zelan gertatzen dan, ontxe aholkuak ura oso bero, da hotza... Irakiten, nahi eta nahi ez, bai, irakiten. Bor. Eta botatzegun beste ura, izotzakin edo ura oso hotza kontrastia egon daixen. Gero, hemen... Hor izotza zeuden lehen, esatea, izotza zeudela eta... Uda da, eta bero da, eta izotzak behurtzen die. Bai. Gero, hemen tomatiak pentsau ez ditugula luze sartuko. 15-20 segunduko gauza bat izaten da. Hor daukat, azken liburu erosi duana, iaz erosi nuena, Robuchonena bat, eta bitu, normalen tomate galdarrezatu gurri beti erakutzi dute, 15-20 segundu, eta baina egia da, eta esperientziak ematen dizu, eta bere liburuan azaltzen du, ez da berdina, tomate bat ondo heldua dagoena, ero beste bai, oraindik trinko dagoena. Trinkoak denbora gehiago beharko du, eta heldua gutxiago. Robuchonek, nik beti egin izan diotau, gurutze hau estio egiten, zeberak esaten du, ura sartzen dela. Niretzako urrik ez da sartzen hor. Robuchonek jakingo duzu galdetaz da nahi duena, baina niretzako zen nahi zu esaten. Nik jarraitzen dut, gurutzea egiten, bai, ero bai. Eta gero, bai estioguna da, normalean nik egiten galdarreztatzen dituanean, hartu eta hemen kendu egiten diote, hemengo kirtena, ero, ez? Kasu honetan gero, hemen dimoztuko ditugu, eta txapel moduan utziko diogu, eta aina polita danez, beri hortan utziko du, baina bestela galdarreztatzeko, esan dekoa, kendu ingoen egoke. Eta garrantzitsua da, guk errezeta hondan erabiliko ditu tomate helduak, baina trinkoak behar dute. Ez egotea bigunak, oiek ez digute barrio. Horre saltza bat egiteko. Gaurko errezeta egiteko ez, zegero, paretak betegarria eustea behar du, eta labean kozinatu ingo da. Orduan, oso bigunak jartzen baitugu. Oso bigunak ez da, dana desegin ingo zaigu. Eta, aholku bat, hau egiteko egisa da, energia biosola edo nagi ez egotia. Bestela, labanakin be, ondo edo, espazu zuritzen be, ondo geratzen die, baina egisa holan testuran, finaua geratzen dela. Lehenko gunean latet, truko bat irakurri dondik, ez dakit truko hori ona otxarra dan. Eta, jendia, honek nagisa mototza, eta orduan eitzen dagoena da, prozesu bardina, baina mikroin labanein. Hortan, nik uste dut, ez Robuchon, ez Zigoriturreta, ez Patriz, inor etzala holan, horrekin adoz egongo, gaina mikroin labian, zeta 2 minutu egin bidauela. Bai, karo. Eta ero giakin untau. Ez que batzuk esaten daue, 6 minutu, niri hau, larrik erixa, pentsatakan larrei. Kontua, baina ze zentzu duka, guk nahi diogu kendu, kanpokoa, ez? Bai. Mikrohilabeak nola berotzen du? Barrutik, kanpora. Horrela berotzen du, orduan, ez da izen zentzu, agian gero ondo geratzen da, nik ez du frogatu, hortan, parkatu, deitu nazu berua, jarraituko dut urberua jartzen hemen. Gugara betiko sisteman aldekoak. Bai, eta urrotzana gehien bat da, hori mosteko egosketa hemen iten ari garen egosketa. Baina hau ez da bakarri tomatearekin. Hau musika batekin dezakezue holan. Azala daukan edozerrekin, eta ero errezau zuritzen da. Nik ensalada daiteko, egia da batzu, vitamina pila bat daude, azalean oso ona da, bai. Baina ensalada ere, oin ez dut egiten nahi alperkeria dati. Baina sasoi batean zuritu egiten nuen ensalada beti, tomatea zuritzen nuen ensalada egiteko, eta finago, askoz finago garatzen da, tomate bat zuritua dagoena. Baina, hor nik labanakin egiten nuen, galdarreztatuta, gero izotzeta ez da kozinatuko, eta, aragia gutxiago ezer, kasu honetan, ez diozu ekenduko. Eta ez duzaguna galdetu da tomatiai. Ia, zelan sentitzen dan, ez, kanpoko azala kenduta, ia bilusik sentitzen dan, bere sentimenduak agerian, zigor, hori be, kontuan izan dira. Patrin, mesedez. Ez, bakigu ba. Galdetu jozu, mesedez. Zelan zauz potxolo, zonek azala kentzia nahi daue, hau nudista da. Bai. Espada, gutxin dizut, galdetzeko. Bilusik egotia ez da bakarrik, holan bilusik da, holan ez dakit, kulero da esebe barik egotia, baizik eta, hori ez, sentimenduak eta
holan, erakustia, horrek bai batzen dako da, bilustik egotea, eta batzui, lotza geixaba ematen dotza. Bai. Horrek ez, geruzak kentzia sentimenduki holan berbaitzen, fizikoki baino. Alata de, fobia bat dago horrekin. Zu bilustiakin da, holan detailerik emon barik, zigor baina, bilustiakin zelan sentitzen zara. Gutxio kostatzen zait, erropa kentzea, nahi da esan. Gulen eskalatzen gendu, eta txurdin egiten genduan dago bulderra pareta bat, harriekin, dan entrenatzen gendu. Bueno, parraka kentzia eta kosko biletan geratzea, segundu batzuk, ondartzan behiten dudan moduan, etzai kostatzen ezer. Nire barrenak ustutzia, hau holan itzegin, gehiago kostatzen zen. Baina hori bada, nik uste hori badala oso euskalduna, ez? Elkartzen zara, ez dakit, beste eskualde batzutako jendiekin, eta bapatien azten gatu bizitza kontaten ez dakize da, oso ireki, baina euskaldunak bai daukula geruza hori oso gogorra. Tomatie baino askoz gogorragoa bapurtxo bat, kostaten jakula edo konfiantza biodugula, horrek ez, gure geruzak gutxinaka kentzeko. Bai, hortan laguntzen du galdarrestatzen hori batzuk alkoholarekin egiten dute. Batzuk galdarrestatzen dio. Eta gehiegi, aukeran gehiegi, eta esaten zu, bale, ja, neko da, eskontatu gehiago, ja, baina egia da. Bueno, guk, hori nik horrei fobia enotzen deitxuko, baina badauz beste fobia batzuk, nun badukien zer ikusisa, bilustiakin. Alde batetik dau, ia, esaten duten ondo. Desabiliofobia. A ber, eta hori da, jendian aurrian bilustiak, bilurra emoten dotzula. Bilurra, deserotasuna, igual inseguridadia bebai, ez dakit bestiakin konparatzianak, edo. Eta, gero dau, beste gauza bat, bilustiakin bildurra bai ematen dagoena, deitzen dela, ginmofobia, edo ginmofobia, eta hori da, norberan, edo bestiok zura aurrian bilustiakin, jende zura aurrean bilustiak ematea holan fobia. Holan gauza, bai. Horrek nik imaginatzen dut, holako gimnasio bat eragoatzen da, aldageletara, da horrek ezin diela sartu edo holan, era pribauian edo izan biko dela. Hor, izugarria dana da, umeak, txikitan, gureak beti bilidira, koskabilutzean, beti ondartzan eta beti biluzi, beti... Natural. Eta lur, gaur egun, oraindik, oine 7 urte dituela, ibiltzen da, gustora zer lur, kendu baino jatzize? Bai. Baina, eki lehen holan ibiltzen zen, eta oin 10 urtegaz, aita tapau mesedez. Tapau, toaiakin hola jartzen ditu, aztena jartzen ditu, aita handi... Eki, ondartza guztia zuri begira dau. Satelite guztia mundukoak zuri begira dau. Hori, ez zu esan, baina. Baina... Koitxaua. Baina, zer dauki, lasai. Baina, oin dauz, adin hortan, non... Bai, adinean kontua da, Eta pasatu gara urtik gehienok, Nik uste, nera bezaruan zauzenean, eta nera bezarua gainera ontxe, geroz eta lehenago azten dela, edo, ez nera bezarua, baina azten zarenean urbiltzen, 10 urtekin horartzen dozuena, apurtxo bat konsientzia zure gorputza aldatzen da, gero ja, 18 urtekin, edo 19, urte batzu pasatzen dira, ja, barriro naturalera bueltako da, hori izaten da, normalena, baina, bai, ume kontutan eta nik uste dut, baina, naturala dela. Nik egia onartu behar dut, niri ez da lotza da, baina nien ez eroso sentitzen olako ondartzan nudista batean, eta enez gu inoiz. Zu imaginatzea osegatxe, zigor gero mundu esuek, txorieneko aurkezte ikusi dotore bilusik, ez da egize... Atarako zara argazki bat nirekin, ezke oso salian, ez da? Bueno, bularretik gora, Epikoa, eta berdakien ordan nor, holan... Ez daki, baina, bueno... Bueno, badauz, beste fobia batzuk. Holan, apurtxo bat, arraruak edo hainbeste entzun ez itxugunak. Bat da, misofobia. Ez da lehenko gunean miso gaietak engein itxunan da horrei bilurra aukitzia. Baizik eta germenekiko eta bakteriekiko panikoa. Hau da, pentsatu oso lan, xomorrotxo txikitsuak eta estila ikusten da. Danean daudela eta danak garbitu erra. Eta gel hidroalkoholikoa hori, COVID garaien eta egon zana da, gaur egun be, holan, etengabe jendeak botatzen dauenak. Hori, misofobia ditzen da. Hau, irakurri ingote, ze hau luzie da, exakosioi esekonta esafobia.
Bai, nik ere izan nuen sasoi batean, baina ja kendu inzitzaidan, zezin nion jendeari azaldu, izena, ja, ordu erdi jute zitzaidan, jendeari esate zer naukan, eta esan nion, baina, ja, ez dauka fobia hori. Ya está. Bai, eta alegia hau da, nola esan, hori da, bai, zuk zaukatzuna, 666 zenbakiari panikoa, eta horren esan nahiari, hau da, deabrukeriari. Bai, zera? Bai. Hori ere badau? Hori bazokatzun zuk? Bai, pasa zitzaidan, Bai, hori bai, antza badau. Eta antza badau, nire hau arrarua pentsatzen egat, eta nik, benetan ez daukatela, egor? Krometofobia. Eta hori zer da? Diruarekiko beldurra. Hau, egoten bada norbait, bidalineri bizuma, eta lasai. Ni horretik, pobrea. Sendatuko zuet, segitxuan. Ni horretik anez, pobrea. Diruari, eta ordan erati nuen, ez eukitea, eta izaten duanean, gastatu egiten du segitxuan. Orduan, jazta. Jende honek pentsatzen dagoena da, diru asko aukitziak, arasuak alditxula ekarri, eta horregatik, bueno. Patri, platerera jongo gara pixkat, ikusi duzuek, aldarreztatu ditugu, zuritu ditugu, gero txapela moztu diet, ikusten zuek, txak, eta oin, laban batekin, aurrena haragi pixkatatarako diogu, eta ero ustu ingo ditugu. Hau, ez dugu botako, hau erabiliko dugu, gero, tomate bezala, tomate konzentratuaz gain, barruko tomate hau ere sartuko diogu. Haragia kipula dagoeneko erregozi zaigu, eta oin, hor haragia gorrituko du, eta ero botako diogu, hasi eta tomatearen sustantzi guzti hau horraz, eta hau izango da, etegarri moduan gero erabiliko duguna. Hemen saiatu behar gara kontu pixkatekin, paretak eta ez apurtzen. Zulatzen bozu, Bai, zulatzen bozu, kontu zibili. Eta hau, hemen txorien enin gendun, lehenko denboraldian, errezeta bat, non, bentreska, egaluzaren bentreska sartu genion, eta maionesa holako tapena de antzeko bat barruan zeukan, eta, aukera ezberdina dituzu, egusi duzuen hola dutza geratzen den, eta eromen betegarria jarriko dugu, ensaladia errusiar batekin ere, ero holako gamba salpikoi batekin ere, erra geratzen da hori, Hemen haragia sartuko du, eta hau, temperatura egon, eta hemen gorritzen jungo gara. Osondo, da segur, enaz fijauze, kontzentratu naben berbaitzen, tomatiei azukria botatzazu momentun baten? Gero, hemen hauei azukre pixka botako diet, eta holan azido puntua kentzeko, ero hemen bertan bota aldio. Mek! Bole, nahi esu, no? Dena nik ez, nik gidoia itxeotzat kasu. Eta egia da, hiltzatuta daukagula, azukria botatzea tomatei, azidotasuna kentzeko, pikillo piperrei bebai holan apurtxo bat, zainzurixak egozten ditugunean bebai, azukria botatzea hotza, azkenean hori hiltzatuta daukau, gure amonek eitzen zabielako, euren aurretik, euren arbazuek, eta hola. Baina egiten zuten gozo geratzen dalako. Txarra geldituko batzan, ez genuke egingo. Txarra nik ez dut esan gozo edo txar geratzen danik. Baina, jendeak itzen dau edo esaten dau, tomatiai azidotasuna kentze hotzala. Baina ontxe, gu naiz eta kimikoak ez izan, kimika kontutan egingo. Beraz, tomatian azidotasuna ze pH dauka. 3,9. Erregosten ari gara, haragia, ikusten dugu gorritzen ari dela, eta bai, zer pH eta dauka, 3,9 eta 4,6 bitartean. Eta pH horri azidotasuna kentzeko, balixoaren bakarra bikarbonatua da. Beraz, bikarbonatua botatzen botzagu, bai, azidotasunean jetxingo dala, baina azukriak gozo sentsazio bat emango dau, baina tomatian azidotasuna bera ez da kenduko. Hori, zientziak esaten dau. Ontxe, sukaldariak gain nontan, nik tomati azukria beti botate hotzat. Apurtxo bat. pH hori dauka, nik erabiltzen dudan txampuak, baita. Bai, ez da. Bitxia, bitxio, gauzak, Bueno, pH dana da, azidotasuna, da horregatik ezin da erabili be, txampua honek umiek eta dienian, izan bida pH neutroa edo lako zeus, horrek xaboiako lan oso xuabiak eta dienak. Hori da, negozioa da, azkenean, umen dago da, pan. Dara, lagarto, ala! Bueno, iraundu, gaur egun arte iraundu. Orduan, zerbait izango zuen. Lagarto, hombre, saltzen dutela. Ez da. Bueno, lagunok, nik hau ingo duena txikitu, ze denbora juten nahi zait, eta nahi dut oraindik erakutsi nola betetzen ditugun da, hau pixkat hemen salteatuko, eta gero ingo dena, labanakin txiki moztu tomatea eta barrura. Tomatea egin da dagoenean, ardo txuriaekin bustiko du, tomate kontzentratua sartuko diogu, eta betegarria listo. Eta gero izango da betetzea, eta hor labeko erretillo batean, labea dagoeneko 180 gradutan
badaukat. Orduan, itxe duzu, segundu bada zuentzako eta guretzako lan pixka bat. Bueno, gure tomatea ja egin zaigu eta orain topa egingo duzuegatik hor zaudetelako. Eskerrik asko! Bueno, Julia Childek, sukaldari handiak, berak esaten zaben, ardoanik beti baukat, kosinan, eta batzuetan platerei botatze dut. Beraz, kosinatzeko ardoa beti egon bida. Guk botatzen dugu, Bueno, hau, murrizten utziko dugu, eta gero, tomate kontzentratua botako dugu. Eta hau da momentua, tomate hauei, azukramen pixka botak algenien, baina, orain botako diet, tomatea gainetik. Eta piper beltz pixka. Sigurnik, galdera baduka zuretzako. Badugu lan pertsona bat, zuk miresten dozuna pila bat, alda izan, beste kirolari bat, alda izan, ez dakite abeslari bat, aktore bat. Bat bakarrik? Bai, ez dozuna ezagutzen, holan, guztako jatzuna ezagutzia eta... Ez dodan ezagutzen? Bai. Ez dodan ezagutzen, nik miresten ditut ezagutzen ditudana. Egongo da bat, ez dakit. Ja, baina... Tarantino, edo ez dakit, holan, bat famatua. Tarantino, ez zaitu ondo, peluda. Lehen pelikula bai, baina bera nolakoa... Txoriena ikusten bada bazarratuko, da? Tarantino... Dona den laguna da, orduan ez ez. Ez dakit, norre zautuko nuke gustora. Horako... Arzak, behitu, Juan Mari ez dute zautzen. Zein du bere bi aldiz holan berarekin, baina holan ezer topatu gara horako... Baina berakin baskari bat gustatuko litzaieke, elkargi jaten. Bale, ezken nire galdera hortik etzoian da, sukaldari izatiakin zaila bada galderia, ze esaminotzun, ze kosinako sotzasun miresten dozun bati. Eta gero, arzak egoten bada. Holan, imaginau zure txokora, zure txera, holan etorten bada, zein gozotzasun arzaki? Arzaki? Bai. Ziur, sukaldari gehien gustatzen zaiena. Zer? Arrautza fregitua patatekin. Segia da, elkarrizketa, zenbat elkarrizketa ikuste dituzu lan sukalde egiten dietenak, eta zein da zuen plater guztoko, eta askok erantzuten dute, dini tartean, arrautza fregituak. Eta ziur utzik nuela, ingo. Errezeta horrekin, ez duzu faiatuko, ia inorekin, egongo da jentea noski, ez zaiona gustatzen. Baina, ez dakit. Gainera, egia da, bera, ohituta egotia holan, goi mailako sukaldaritzari, eskertuko dau patata frigitxo batzuk eta arrautza, ez? Nik Rosaliari, ez dakit, dilista batzuk egin honotzen. Hauria bezlaria esan, bai. Rosalia de Castroia horrei enotzan ez ebe ingoz, ez da posible. Eta hori zautu nahi duzu, hori zautu guztu da. Holan, ilusio gehiago ingoztanak ezagutzeko, edo, behitu, kaletik joen. Eta nik ikustatu nian holan jendia, bat abesti, argazki bat, mesedez. Nik usteot, inobezei enotzala argazki bat eskatuko, inobezei naiz eta oso ezaguna izan, baina Rosaliari bai. Bai, Osa, gelditu ingo zeneke eta... Da pertsona bakarra. Rosaliero Rosa, esango, Rosita? Rosi, etorri hona. Bai, nien naiz gai horretako. Ez? Ni hortan oso euskalduena naiz, eta naiz bai holan begiratuko nioke, eta hori eta bikote esango nik, betxo, hori da, Rosi. Baina nik eskatu, ez da pentsau bez. Bueno, bentsat arrautza frigitxua patatakin ingozotzasun, beraz, ez da gutxi. Eta horrekin goza geratzen bada, nik uste hartzakei be, guztoko jakola honet tomate betiak, itxura hona dauki eta usaina be goxua. Auskalo, bueno. Kontua da ikusi duzu, gero piper beltz bota diot, lehen gatz puntuan da ikusi dut ondo zeudela, ortengoan gehiago ez dio bota. Eta ingo duguna da, txapelak, gogoratzen nahi zein izan zeinena, bueno, hau honena, hau hemengoa, eta hau horkoa. Gurin, pusketa bat gainean, gero hau urtuko dala eta dirdira eta emango diona, eta olio txorrota botatzen badio ere, kalterik ez. Eta hau labera doa, labea 180 gradutara, eta gutxi gora bera, ordu erditxo bat ero beharko du honek labean, temperatura goitik eta beti labea jarrita aize gabe. Orduan, barrura, txone, ezke okupauta dauka labea, sartu diraten lehen hau. Hau izango da... Hau zurea da, zure errezetako, ez da inokekar. Sasoiko lehenengo... Beti, esate izu labea libratzeko, patreko sinatzen nahi gaenean, neska. Txorieneko lehenengo magia trukua, hemen daukau, sasoikoa. Tomate bete, ja kosinauta?
Txaka, baitu, honi, gaina lehen, nahi teuzi dut hemen brotxa, ze dirdiz pixka bat ematen badiogu, aldea dago, labetik atera berri, baina horrela. Bada guai. Pixkat, brotxa batekin ematea. Pero gaina sukudanak errekuperatu, gero saporia indartu. Eta hori, lapetxo bat ekartzen baiazu, atzoko, ardi miak, hortin euskailuan esan dut, hauek. Tomatia bere baratzean. Zelako poesia. Bueno, ba... Dau xerraskuakin igual, ez? Bai, jateko bai, hau mosteko nik uste dut xerrasko beharko dugula. Bakarra du baina? Bueno, elkar banatuko. Bueno, eman zuk, mostuzuk eta... Bueno, tomatea hartu, bat, hemen jarriko dugu. Eta, bueno, berez, hemen ondo imarko genuke gure entzala aldamenekoa. Ez tala bakarrik apaintzeko baizik eta jateko. Bai, noski. Eta nik hauei, ospinik ez gustatzen botatzea, eskur ez daukalako gehiago. Bai, bestela ospina. Ordauta. Baina, kala... Botako dio, eta ordena, zigorrena bakizu, Gatza olioa eta ospina. Ez tala horrela, agian, baina nik horrela egiten dut, eta hemen dauzkazue, haragiz betetako gure tomateak. Ia ba. Hau aldamenera. Bitele, laban kontua zurezku, bai, hau... Itzalitan euken jada dagoeneko labea, baina... Bitxua. Bitxu lan erakutzeko hu. Zitxura hona. Honik gazta pixkatero botaldi, hoek gazta ere ondo geratuko litzai. Salbezka baukazu, ez da? Ez, bueno, bai, zarra, hemen nauken, bat, venga. Borrelagi apurtxo bat hartu. Tomatea, eta tomateak uste zu, kosinatuta geratzen da, zenan labean ordu berdi dara ma. Oso na, tomate pusketak, hor honek, bai. Ontzi lana egiten duena. Tomate saporia dauka, benetan. Eta egia da, boloñosa saltza gauzela utxuta pasteakin jateko, baina tomatiekin, ze hona, ze goxueta, glutenik gabekoa. Gluten free, eta honi bakarri falta zei, olako postre hon bat, bideli, zure esku hori, bai? Pentsaukot, eta hon txekarrikotu bat. Ega. Ba, bueno, postretxo bat nahi badozu zigor, nik ekartze dutzut mispiratxo batzuk, eta honekin goitxugu ardotan, ze gaur da, betiko errezta tradizionalen eguna, eta hori, postetan nolan ardotan, makatzak, edo sagarrak, edo mertxikak, izeten di, normalian, nik behintzat etxian, beti egin ditut, behintzat udariak ardo baltzakin, baina mertxikak eta mispirak ardo txurixeakin. Apurtxo bat espeziatuak, kontakotzut errezeta hobeto, ez? Venga, bai. Ba, hola joango da. Lapiko baten ardo zurixa, azukriakin, kanelakin, hiltzekin eta limoi azal zatitxo batekin irekinaldi bat emongo zau. Bitxartian mispirak zuritxu, erdibitxu eta ezurrak kendu, lapikora eraman eta 15 minutuan ardotan egosiko ditugu. Mispirak gorde eta ardo zuri saltza urritzen utziko, eta gero hotzak zerbitatuko ditugu izoskixakin, almibar apurtxo batekin eta menda ostoekin. Beraz, errez eitxendan postre bada, pausuak gutxi, nik uste dut geixen ere muauskuna da. Mispirak, susto da maustan erita, nik jarri dut. Pentsau. Ja bero egoteko. Egunean itxeiten zuen labeari puntua truku hartzeaz, eta gaur itxegin aldu, zein da sekretua puntu hartzeko zuen indukzioari? Jartza zuen berotzen aurrena, eta lehen sustuarekin truku hartuta. Da, ez datuko zari. Bueno, hemen jarriko dugu, lehengo diogu, irekinaldi bat, azukria ondo disolbatzeko, eta gero zu ertain motelian egosiko ditugu gure mispirak edo aukeratutako fruta. Hemen esan dakoa azukria, eta gero zapore holan espeziatua jarriko tzagu kanela dar batekin, kanela tipikoa, eta gero hiltze batzukin. 3-4 hiltze, barrura, eta horrek emongo zaba, holan, zapore pila bat. Eta limoi, holan azalan, zatitxo, txiki bat edo bi. Oso ondo. Bueno, ardoa lurruntzen duzun ontan, ajeak zen moduz ematen ditu bitelik? Zen moduzko ajeak? Adinakin geroz eta txarra hau. Hori izaten da, ez? Nik onartu gara daukat, nik aje ona, nik ona izaten duela ez dute. Bai. Zorionek guazu? Ba, ez dute kirola ona dala horretako, baina ez da, segur zenbat eraten duen, hor gendean nasketak eta egiten ditu, eta nik zerbait eraten azten manaiz, bakarrik horrekin juten ez, baina egia da zenbat aldiz entzun duen ajiarena, adinean gora doala, goazela, ajeak izaten dira,
ba, bider bi, bider iru, ero bider lau. Zelen izaten zen, astean, 3-4 egun atera, eta egun batean, parrandarako berriro, ez? Eta gaur egun jentea ateratzen da egun bat, eta ero 3-4 egun behar ditu, ajiak entzeko. Zegia da, batzuk, oso gaixira ematen dutela, eta hori da. Dute bai, geroz eta erantzunkizun gehiago dauzkagula nausizak etxen garenean, eta oitxura falta, ez? Da orduan igual, ez... Hori esaten dute, baina ez da hori, digestio kontua da. Gure sabelak ez du berdin egiten digestio, motela joten da, eta hau da, lanak ez ditu lehen bezain ondo egiten. Eta hori da, nik, batzutan aldara etzen dut, juten naiz gazte batzuekin korrik aitera, eta ezin die jarritu, eta lehen ez ziaten atzean usten da, badinean, nire sabela ere, nire oinak bezala, neanka bezala, alpertu egin da, ero politiago doa. Enagoen esango, digestioa. Digestioaren kontua komen dira. Eta hor, guri gidoilariak kaldera botatzeko bota dizuri. Zein izan zen zure holan gogoratzen duzun aje txarrena, holan, ze aje izan nuen eguna. Nik hemen aitortu biot. Nik uste dut ontxe, ez dakit norbaiteko lan, gorrotoko dostan, jetxingot, baina nik ez dakit zedan ajerik aukitzea. Ez dakit zedan ajerik? Kantzauta egotenaz, baina holan buruko minata, holan jendia egoten da mesela txartoko barik, norbelen ez dut izaten. Ez dutelako eraten, baina, eraten dut normala, besta ez ditut lan hartzen kristoneko moskorrak, baina... Aje ona, orden aje ona dukazula. Bai, da esnatze ona, da gero apurtxo bat olan, ez dakit modorrita auketzat olan kantzauta, baina ez minota ez. Nik goratzen dudana da, xamblas batzuetan izan zen, eta basarran akin egiten den edari aurrekin izan zen, eta kalte intzidan. Gero esatu dute, gero, entzun behar izan nuen, zuek astiok, eta ikasiten duzu, gozo patxarrak eta, eta kastia da, ikasiko, torriko zaio, buelta. Bueno, aje kontuak izan da, pitxo hemen, Euskal Herrian elikagai esotikoak ekoizten hasi dira, gero eta gehiago, eta garai batean, hori goratzen kiwia, lehenengo kiwia sartu zituztenean, da nola izan zen, nobedadia, eta gaur egun, desente, hor Bizkaia aldean da, kiwi desente ikusten da, eta badaude, gauzatzuk, ez? Nik egarrizkizut hemen, produktu batzuk ez ohikoak, eta Euskal Herrian gaur egun ekoizten ari direnak. Hor, ustaritzen dekogu, tea ari dira egiten. Tea? Tea ekoizten ari dira, eta, hor dago, Mikel Esklamondo gaztea, eta proiektu honen barruan, eta berak nahi duena da, holako euskal te barietate bat ateratzea, bere asmoa hori da. Eskaintza ez da oso zabala, baina, ari da hor, zerbait berria gure maietara, ero... Saia bukau gorria, beltza, txuria... Eta ero euskalduna? Gorria da, euskaldunan da, koloria zein aukeratuko gauen. Euskal hor zein da berdea da ona, berdea da antioxidatzaile pila da euskarna, eta baina hori asmatuta dau. Baina berdea... Guk morea. Euskari ikutuekin, euskalo, ez dakit. Urnietan, aguakatea eta zitrikoak ari dira. Hor, gaina, ustiapen nahiko potentea indutena, aguakate pila bat, sartu dituzte. Eta, hemen, gure amak, baduzka, bi aguakate ondo, eta ematen dituzte desente, hori bai. Urtiak biedi, emoteko edo? Ez pentsain beste urte, hor, Nafarroan ari dira, Errioxan hasi zian, baina hemen itzein izan du, gaur egun oso modan dagoena pistatxoak dira. Gaur egun dena da pistatxoekin, sare sozialetan sartzen zaite, dena dauka pistatxoa. Hor, Nafarroan da ari dira, eta pistatxoak 15 urtetara ematen du, ordan, hor bai dara inbertsio bat, epe luzera egiten dana, baina aguakatean nik gure amana 5 urtetara ematen zituen, eta hor, egida, barietate ezberdina daudela, eta orduan, gure amana etxekoa oso handia da, ez da guretako gaizki, errentagarri ez da. Gu behar dituguna, hemen zagarronduekin eta esan, zagarrondu txikia jasotzeko errezak direnak, eta holako zerbait guk aguakateekin ikusi gendun La Palman, ez? Nola ja dauden aguakate berezi batzuk, gero mosketak eta egin da, jugoak geratzen dira, jasotzeko eta errexauak, eta aguakateak izaten nahi dira. Zitrikoak ere, ituzte hemen urnietan gertu, eta... Zitrikoa hemen ondo ematen da? Naiz eta ondo ematen da hemen? Klimagatik eta? Sartu badute, eta hortan, gaina dirua inbertitu badute, baiezkoa esango nuke. Behintzat zure ama nortuan ondo ematen di limoiak? Limoiak eta laranjak
pila bat ematen dira. Pila bat, eta gaina, badauka, erakutsi izan dizkizu Guramaneko limoiak hor, ongo antzeko hori kanpotik zikina dala gehiago, hola niluna aldera, baina ez dio esertan eragiten zitriko, hau da, limoiei da. Azal lodixak oso gintzarako perfektua denak. Perfektua. Bai, beraz, nik, hemen txauskat mispira honek, baina esandakoa. Beste edozarekin bai, txikakin edo, enleike. Beraz, honek, behitxugu, egostia, ardotan, 15 minutu. Vale, oso ondo. Gero, honek iragazi, eta lortuko duguna da, bitxugor jarriko zut. Almibar bat oso kontzentratu, Zolan, murrizten utzi, pixkanaka, eta lurrontzea juten daura, eta lortzen duena da hori, almibar lodi bat. Hori da. Lodixa ez, baina zuek pentsau, hemen jarri ditut, 750 mililitro ardo, gehi, gure mispirek edan da biena, edo gonelan egozidienak, eta bitu, hemen geratu da, hemen egongo di 120 mililitro edo. Hemen ardo guztia hor kontzentrauta dau, ero... Alkola lurrundu da, hemen azukriak eratzen dira, eta horregatik almibarra da, aizkoze potolotxua da. Berez, hemen txauka gure gaurko plater kombinatua. Non, eramango dauen, entxalada bat, mintxe... arrautzan zuringoa, arrautzan gorringoa. Ez, hau, holandar saltza. Koloreatik, holandar saltza. Arrautza gorringoa, eta gaineko olio errea. Hori da, koloreatik olio errea izan daiteke. Hori da. Ez duzu behar, hola? Ez du behar. Venga. Eta hor, katillo batean, egon hola? Holako platertxo baten. Vale. Jarriko itxugu, holan lora bat izango bazan. Moduan. Bezala. Bai. Gero jarriko koiariakin. Artista, izoskia egiten gure biteli, Italiako ikutu horian, nola da Italian izoskia? Gelato. Gelato guko zona janditu Sardinian, gelatoak. Behartzanan goberoarekin. Goxo-goxua ez? Bai, oso onak. Eta txokolatezko izoskia emingo da, super gozoa. Txokolatez holandana beteta. Aipatu ditugun pistatxoak hainbeste ematen diela, zionak izoskitan, da Italian artista di hortan, Ni pitu, dastatu nuen bat, eta aspoa, ezin izan nuen bukatu, honek esan izoskia gaina, da, zan polo bat, esaten dara, baina pistatxoena. Gehiegi izan, asiran bai zeona, baina kosta zitzaidan bukatzea. Igual segitxuan nekatzen zara, hain fuerti izateagatik. Hemen txebe, olako ikutu kurruskari baten moteko, ez esan gotzut granola purtxo bat, fruitu lehor batzuk, edo olako zehose, ondo joengo zan, haunek hitxiko zau, beraz, bi razio hauiko itxugu, eta listo, gure mispirak ardotan. Hala ba. Oiara. Bilu bani, mispira beti gordina jan izan ditut. Ez ditu jan inoiz kozinatuta. Kozinatuta oso ondo geratzen dira, Horrena, zer gabe. Mangoak inbe bai ondo geratu gozan. Zer gauna. Jo, izoskixak inzau txarra ba. Ja, ez baina, mispira bakarrik jan dut, bai. Eta hau da nire eguneko fruta razioa bat, zala ez? Bueno, hornek danak jaten baitxuzu, igual bai. Bat jakdiakin ez da indik. Baina, gero guk ingo merixendia, zuek be jan fruta, jan barazkixak, eta, bixar bueltan izango gara, beste bi errezeta oso goxokin. Bai, zuek, arratzaldea ona pasa, hauian lo inzeko, eta bihar tortxorina. Hemen ongo da. Jale, agur. Agur.